Maiatzako 30ean beste greba orokor bat deituta dago Euskal Herria. Greba honi beste aurrerapauso bat izango da gure eskubideen defentsa. Egunetik egunera, gero eta gehiago murriztu, mugatu eta zapaltzen dizkiguten eskubideen defentsa. Azken asteotan, inurriko bost gazte epaituak izan dira. Estafeta kalean, ustezko pikete batean gertatutako eraso batzuengatik. Fiskalak lau urtera arteko espetxe zigorrak eskatu ditu Gasteizko 7 pertsonarentzat. Martxoaren 29ko greban, Suba Nafarrate gazteak pairatu zuen eraso bortitza salatzeko kontzentrazio batean parte hartzeagatik. Eta orain dela gutxi, jakin dugu fiskalak espetxe zigor eskara neurrigabea egin duela Deustuko greban asanbladetako kideak diren Bilboko 3 gazterentzat. 42 urte guztira, 14 bakoitzarentzat. Azken kasu hori montai poliziala hutsa da. Polizien deklarazioetan soilik oinarrituta dago. Sindikatuen manifestazioa Bilboko epaitegiaren albotik pasatzean, krisiaren kontrako margoketak egiten ari den talde bat atxilotzen saiatu zirenean, bi ertzaini egindako eraso bat hiru gazte horiei leporatu nahi diete. Sua Nafarrateren kasua gogorarazi nahi dugu. Martxoaren 29ko greban oso eraso bortitza pairatu zuen, eta gaur egun bera dago inputatu. Bi kiderekin batera, bera jarritako salaketaren artxibatua izan da, baina familia helegitea jarri du. Hemen dira Deustuko, Gernikako, Gasteizko, Iruñerriko, Lizarrako, Palmasedako eta Bilboko auzipetuetako batzu. Mobilizazio sozialaren kontrako jasarpenaren eta represioaren areagotzea salatu nahi dugu. Dei berezik bat egin nahi diegu arlo sozial eta sindikalen lanean ari diren pertsonei eta herritar guztiei. Lanean jarraitzeko, errepresioaren aurrean ez kikiltzeko, auzipetatuko pertsona guztien elkartasuna adierazteko, eta nola ez, maiatzaren 30ko greba orokorrean parte hartzeko. Grebalariak azken plataformatik gogoratu nahi dugu. Mobilizazioa eta ekimen dinamika bat jarriko dugula abia. Bilboko 4 gazteren kontrako auzia artxibatzea eskatzeko. Aitor, Irantzu, Jon eta Urtzi errugabeak dira. Ez dago leporatzen zaien erasoan parte hartu izanaren inolako frogarik. Maiatzaren 30ean denok grebara, eskubide sozial eta laboralen duinak bermatuko diren gutun sozialaren